Bueno, gure folklorean egin nahi duten beste gauzetako bat, da euskal sortzaileak edo euskal eduki sortzaileak ezagutzera ematea, ez? Eta orduan, gaur, gonbidatu daukagu Ate. Kaixo, Ate. Kaixo. Ezagutzen ez zaitunarentzako nola aurkeztuko zinateke? Ba, ez dakit. O sea, eske orokorrean beti esaten dut. Edo galdetu izan dutenean, paiesa bat bezala. Horrela. Ez, benetan. Dibertitzea gustatzen zaion pertsona bat, normala bere txetik eta ez dakit. Zer berezirik egia esan. Zu azken denboran Twitchen ibilizea, ez da? Twitchen ibiltzen zea. Ba. Nola iritsi zinen Twitcha? Ba, gauza da, ezagunak ditudan, ba, youtuber handiak edo, hasi nintzen ikusten, jo, ba, desagertzen hasi zirela, tani, a ber, eta Twitch entzuten, eta Twitch, eta esan nuen, jo, ba, irekiko dut, ikusiko dut zer den hau. Eta jo, ba, gustatu zitzaidan, ematen zuen aukera, ze ezen YouTube bezala ba irekitzea eta zuzenean jartzea. Osa, momentu horretan ezen berdina. Azkenean, jenderekin hitz egiteko aukera daukazu Twitchen. Ez? Interakzio hori edo, eta pasada bat iruditu zitzaidan egia esan. Eta horregatik hasi nintzen. Eta alako batean, iritsi zinen euskal komunitatera, okerrez banago zu Euskal Herrian ez egonda? Edo nola izan zen hori? Bai. Ba, Arkakuso, nere, bueno, herri berdinekoa gara, Parainain darrak, hor, Parainain beti esan behar. Eta, joe, Instagramen hasi nintzen ikusten egiten zituela zuzenekoak Twitchen. Ta idatzen sartu nintzen eta esan nion, ba, ni hemen ari naiz ere zuzenekoak egiten. Eta orduan, ja, kanpo, hasi ginen izketan, eta ba, komunitateari buruz hitz egin zen torrela, eta ni Andorran egonda. Claro, hori da gauza. Baina ez streamer handia izateagatik, Hori ere... Streamer handia bazeala. Baino, ez modu berdinean, ez modu berdinean. Hori. Eta horrela izan zen. Pixka bat jendeak ezagutu zaitzen, ezagutzen ez zaitunaren zako, zen motatako gauzak egiten dituzu? Ze bideo jokutara jolasten duzu? Ze aurki ezakete zure kanalean? Normalean ez. Beti bideo jokuetan aritzen ez. Txikitatik gustatu zaidan gauza da, eta hor nabil. Normalean jolasten dut PlayStationetik, baina pentsatuta daukat ere ordenagailutik egitea. Ose, azkenean aukera gehiago dago. Hori argi dago. Baina, bueno, momentuz PlayStationetik nabil, ze azkenean txikitatik gehien erabilizan dudan gauza da, eta bideojokuak eta hitz egitea. Esan duzu beti bideojokutan zabiltzela, baina duela gutxi ikusi zaitugu oso beste gauza ezberdin batean. Zertan ibilizea orain dela, ez dakitzen baden bora pasatu da, orain dela oso gutxi zertan ibilizea? Zer, zuzeneko hori korrikarena? Bai, klaro. Bai, gonbidatu, bale, bai, Arkakusok esan... aukera eman zidan, berarekin korrikaren amaiera ba, programazio berezi bat egitea, eta aukera porita iruditu zitzaidan, zazkenean PlayStationen ez dut, ez da kamara erabiltzen. Ta jendeak, ba, hor zegoen ez, bale, hor Ate dabil, baina ez dakigun hor den. Ta aukera hori eman zidan, super gustora ibili ginen, eta super ondo pasa genuen egia esan. Pila gustatu zitzaidan. Ze ondo, poste naiz. Bueno, eta jake parte zean, zer esango zenioke jendeari dala euskal komunitatearen onena? Nola animatuko zenuke jendea
euskal komunitatean parte hartzera, edukia sortzen jartzera? Ba, azkenean ikuste ez dugula, ez diogula euskarari aukera hori ematen, batzutan badirudi interneten ez dauka, ez dagoela aukera hori, ez? Baina badago, gainera komunitate oso polita daukago, osea, jendea super jatorra da, gutxi batzuk gara momentuz, baina eske super gustora benetan, eta laguntzen gaituzte jokuekin, ze gainera da, sartzen da jendea, hori gustatzen zaio ulertzen, eta gainera hori etorri dira bilatzen, hau da, bai, ikusi da dezaket, ez dakit nor, joku hau jolasten, baina ez euskaraz. Eta hori nik uste da azkenean, ba, hor polita dena, ez? Aukera hori edukitzea, nahi, gustoko duzun zerbait ikustea zure hizkuntzan azkenean, ez? Ta niretzat hori da ez dakit, politena. Zuri gustatzen zaizu baitare hitz egitea. Jendeak zure streametan bideojokoak topatuko ditu, baina nolako giroa daukazue? Ze... Ba, da, okatxon, eske, benetan, osea, eske oso nada, zai, klaro, ni hasten eizizketan, eta badakizu, zu jartzen zara jolasten, eta igual hasi eran, ezaizkizu agertzen zen bat daude hor justo ikusten, baina beti badago baten batek, orduan, igual bat batean, kriston, ba, ez dakit, hankasartze bat egiten duzu, eta badaukazu hor bat, ulertzen, baina modu oso sano batean, ez dakit, osea, bar egiteko modukoa ulertzen, orduan daukagu pike hori adibidez, badago batek norbait deitzen dena, toksika deitzen hauena. Ez dut munduan pertsonak toksikoagorik ezagutu, ze DLC-ekin aserratzen naiz. Ta esaten dut beti, ezin zaitu dalako bakatu bestenaz. Ulertzen, orduan. Ba, giro hori, osea, beti da horrela txantxa moduan eta ondo pasatzearen giroa, ez dakit. Nere ustez, behintzat. Eske, nere ustez, Twitchen askotan bereziki kanpotik jendeak ikusten du zuzeneko bat. Eta ikusten ditu komentarioak. Baina nere ustez, gauza guaiena eta jendea gehien erakartzen duna da komunitatea sortzea. Sortzen dian harremanak denboran zehar streametan egonda, ez, konpartitzen streamak, eta ezakit, bizipen ezberdinak partekatzen denboran zehar, ez? Bye. Eta hori gustatzen zait, pila bat dago pertsona bat esaten zula eta sentitu nintzen oso identifikatua, ni ezakit zu sentitzen zean identifikatu horrekin, baina hasi zela streamak egiten ez zeukalako zeinekin egona eta zelako modu bat munduarekin komunikatzeko. Ta iruditzen zait bizi izan dugun azken urte hauetan bizi izan dugun movida guztiarekin izan dela jende askoren munduarekin konexioa mantentzeko modu bat, ez? Bai, ni adibidez justo pandemia edo momentu txar hori pasata gero justo hasi nintzen eta nik uste horregatik izan zela ere, osea, zenbat hilabete egon ginen inorrekin hitz egin dezakezu Skype, Discord, berdin zait, baina ez da berdina azkenean. Jende berria topatzea, ezagutzea, ez dakit. Osea, ados, total ados, nago horrekin. Zuk baituzu, jendeak ezagutzeko, baituzu, bueno, anekdota edo gauza kuriosoak, ez? Batek, bereziki, daukazu afizio bat, ez? Eta daukazu anekdota bat.
Badakizula zeintzuk dian, afizio eta anekdota, así que kontatu itzakezu. Bai, bueno, nire afizioa panderoa da, 12 urtetatik. Daramat panderoa ukitzen, eta 34 urte dauzkat, orduan ja. Eta irakaslea izan nintzen ikastola batean, 3 urtetatik 12 urte bitarteko aurrei klaseak ematen torrela. Super ondo pasa nuen, benetan. Ze gainera nik asmatzen dituen abestiak. Osea, horitzen naiz momentu horretan, jarri zela modan, nosa. Ah, bai, nosa. Bai. Ba, atera nuen panderoarekin, beraie jo alizateko. Osea, horrelako gauzak, pasada bat dira. Eta, bueno, bestea. Jama. Eske, ega, ikusten abidez, nire txatean gero esaten jate, aber, zer gertatu zaizu gaur, eske denetari gertatzen zait. Ba, euskara okera sartu nintzela, ikastolan, superposik, eta nik ez nuen nahi, baina nire lagunek esaten zidaten, bai, etz, joe, ondo bestun duzula, ta. Bueno, ba, kastina egin genuen, eta nik uste bi froga zirela, osea, nola, bi kastin moduko bat abestiarena, eta hautatuta bazinen, pasatzen zinen, ba, grabaketa hor dantza eta horrela, bale? Horrelako zerbait. Eta lehendabiziko kastina, ba, edo froga, pastu nun, eta eman zidaten, hori egin ota gero, ezin zenuen abesti hautatu. Eta eman zidaten, Bonnie Tylerren asko gaude, naturaren, bueno, ja, ez zitzaidan abestia gustatzen. Eske ez zitzaidan, osea, nire ondokari eman zioten, ez dakit zein emendikaten, ez dakit, osea, zerbait esateko, bale, imaginatu. Momentu horretan oso, ez dakit, modan zegoen abesti bat, niri Bonnie Tylerren asko gaude naturaren benetan. Bueno, grabatu genuen, gainera, ematen ziguten zinta bat, guztiek, osea, nire abestia 4 pertsona gehiago egiten abesten zuten. Eta bati ematen zioten, eta bestea grabatu, zintan. Bale? Bueno, imaginatu grabazioa. Bakoitzak bere etxean, hor, papertxoa, ez dakit horitzen zarete, baina papertxoak jartzen igual beste baten gainean grabatu alizateko, eta, bueno, bale. Ikasten dugu, eta joten gara, ba, kastinera. Eta apatean tokatzen zait, jartzen naiz horrela, kameran torre eta esan nuen. Asten da musikatani, agur, banoa. Eta joan nintzen, nik uste nire buruak ez zuela. A ber, ate, hau, benetan, igual beste momentu baten, baina ez da zuretzat. Eta alde egin nuen. Ondo hago. Gauzei, ez esaten ikasi, behar da. Dago programa bat, ETV baten, deitzen dela, ez da posible, dela, basikamente, arxiboa, oza, jartzituzte bideo zarrak, eta jendeak eskatzen du, atera naiz, oza, atera nintzen ETV, nezakitze programatan, jarri ezakezuen ere bideoa, torlako gauzak, oza, benetan ere ametxea ikustea bideo hori. A ber, nik espero dut, ez dakit, bueno, esken ikuste ez niela denborarik eman grabatzeko. Ze lehendabizikoan ez ziguten grabatzen. Osea, ba, zeuden 3 pertsona mai baten aurrea, dugu abesten, nahi genuen abestia, eta bigarrenengoan, bai, ematen ziguten zinta, letra, eta ikasten genuen, eta ja, kamara baten aurrean, ba, egin behar genuen. Ta nik uste, 12 urtekin, 12 edo 11 urtekin ikusi nuela eta esan nuela. Eskiz nuen ezer esan. Osea, horitzen naiz, atera nintzela eta nire lagunek. Zer moduz, eta ezin nuen hitz egin. Osea, ez nien esan ezer. Nik uste ez dakitela zer egin nuen, Jo. Hori da, Euskal Interneten momentuetako bat, Joder, txori bat. e, e,
zure gauzak ikusi nahi ditun jendea nora sartu behar da? Non aurki zaitzakete? Ba, Twitchen, mm-hmm. baina nere izena da ATATHE 2403. Eske, karo, benetako izena atenea da eta hartuta dago. Oso hartuta dago. Orduan, ba, zenbaki itxoekin. Edo bestenaz Twitterren izen berdinarekin, ta hor abisatzen dut normalean ere zuzeneko etaz, eta nahi duten modua. Behintzat hor pixka bat ikusteko. Ba hori. Nere ideia orain da igual YouTubera igotzea Twitcheko, ze azkenean joe hor gelditzen da ere. Ideia bat da, bastante guai dagona. Nik ez duten egiten, porque ez naiz konstantea, baina oso guai dago seriak ikustea. Osea, jokuak pasatzen ditun jendeak, nik ez ditut inoiz pasatzen jokuak. Jokuak claro. pasatzen ditun jendeak, juten balin bada, kapituloka igotzen, hori oso guai gelitzen da gero ikusteko. Ez ki hori da gauza, adibidez, orain egon naiz Horizon berriarekin, amaitu gindu dala, gauzak falta zizkit eta horrekin, bueno, orain sekretutxoak erakusten nabil horrela, baina pasatuta daukat, eta zenbakiekin jarri eta ulertzen, lehen dabizikoa bigarrena, baina ez dira dena gordetzen tuitzen, osea, denbora batean ja galtzen dira. Orduan, ba, igual igotzea youtubera, eske, azkenean ikuste denboraren aldetik handela, bestenaz, igoko nituzke arazorik gabe. Bai. Egia da, agian gure komunitatean hori asko notatuko da, horre guztiak lana ekartzen du. Eta lana da, zuk egin behar duzun lan bat, gaina zure zaletasuna denean. Esa esan nahi, aparte daukazunean bai. Lana TM. Karo, eta, hasi nintzenean esnekien euskal komunitatea zegoenik, orduan gazteleraz egiten nuen, eta batzuk badauzkat igotak nik uste simsetara jolasten ordenagailutik. Ez naiz asko oroitzen, edo espirora jolasten. Eta bai badaudela batzuk euskaraz, baina beste batzuk gazteleraz. Eklaro, hasi eran esnekien, eta, bueno, esan zidatenean, dudari gabe, euskaraz hasi nintzen egiten zuzenean, eta listo. Orduan, ba, baina bai, eske azkenean hori lan bat da, eta depende nola egiten duzun lan, edo ez daukazu bai. Denbora, ez dakit. Vale, bueno, ba, orain, ez bazen duten ez dagutzen, orain gehiago ezagutzen duzu ATE, eta pasatu bere streametik, eta bere Twitterretik, eta esaiozu kaixo. Eta zen tontakeri bada, baino asko eskertzen den gauza bada. Interakzio txikiena ere bakit asko kostatzen dela eta bereziki gurea bezalako komunitate batean ikusle kantitatea oso bajua dana, ez dago agian txatean interakzio asko, baino egoten danean eskertzen iruditzen zait eskertzen da. Nik eskertzen dut eta uste hori orokorra dela. Bai, gainera hori, igual bapatean lau daude, eta horrik irraka, eta beraien artean, eta zurekin, eta azkenean, jo, esaten duzu ze gustora, egona izen gaur, jolasten ez, hitz egiten nuen bitartean, ze azkenean, horren zuten ari den jendea dago. Eta hori, oso ona da, eta oso polita. Orduan, bai, eskertzeko da. Bueno, ba, hori, eskerrik asko ate, mendik pasatzagatik, eta laister beste bideo berri batean topatuko, gea? Bai, mami, esker, zuri, aio!